uste dut komertzio bat sarean egote oso garrantzitsua dela, berdin da ze tamaina duen, handia den, ala txikia den, herriko komertzioa den edo hiriko komertzio bat den, ze mundu guztia gaude sarean, mundu guztia gaude konektaturik, eta uste dut bezero posible hori dagoen lekuan egon behar duela komertzio batek ere. Nik esango niekena da, lehenik eta behin ikara izan orduko, aditu baten gana joatea, eta horri galdetzea ea nondik tiratu behar duten, onlineko denda bat egin orduko. Ez egiteko, bapatean, harin egiten den gauza bezala, baizik eta prozedura bat eta gero, ondo pentsaturik egiteko. Ez dago ezinezkoa den ezer, nik uste dudana da lehenik eta behin formakuntza bat jasoz gero, beraiek onlineko dendan izango duten panelean, panel intuitiboak dira gaur egunekoak, erraztasun handia izango dutela formakuntza jaso ostean, panel horiek kudeatzea. Azken batean, beraien produktuak dira, beraiek saldu nahi dutena jarri behar dute, eta beraien irizpideen araberako panel bat izango litzateke.